Arri diren txanda da orain, berari bikontek ez ikatu. Telekomunikazio, konfigurazio, informatika kontuetan anitua da, eta garraio sistema dien dunak, mugikortasuna eta logistikak asko da dira, beraz, nahi atzenan. Eta, bikonteken pasa dituen
hamar urte hauetan, no, norbaitek eduki aukera parera informazioa pixkat zabaltzen zuteko, eta 2015an lortu nuen ingenieritza konputazionala eta sistema dibinduetan masterra, eta 2021an bai jazte lortu nuen bai, ingenieritza informatikoan, eta bueno, ikusten aitzidarrek izan dula ere baile, ba bueno, lana ez da oso erotikakoa. Eta nik ere nahi dizuen pizak nabarmendu hau, ez? Nire lankuntara bai ditzen zitela, nire berezitasun badala oso desberdina dela. Eta evoluzionatzen du jala eta aldatzen du jala pila bat. Proiektu da nahi desberdina dira, baina proiektu ez desberdina dira bai, bueno, nire ustez garrantzitsua dela bai, jakitea, ba, lan mota desberdina dira. Ditu da, aldatikak diseinatzen bat dugu, proiektu ezberdinak ideiatik planteatu, nola egiten duen planteamentuak, diseinatu, arkitektura, moduluak, nola komunikatu behar modu bat arrezteekin, irakurri eta idaz ere bai, artikulo zientifikoak irakurtzen ditugu, eta dukinako esperimentuak edo probekin artikuluak idazten ditugu publikatzeko, kudeatzen ditugu proiektuak, helburu bat entzat, ba, aurrekontu batekin, ba, gure lantarriak hau, eta kudeatu behar dugu, helburu horiek aliketan betetzeko, eta hartu emanak, ba, bai, bakideakin hartu emanak egitza ez aparte, ba, hartu emanak azkau enpresakin, enpresakin, eta baita ere, ba, konsortzietan. Azkotan gure proiektu egiten ditugu, ba, enpresa erakunde gehiagokin batean, eta ere ez, ba, bueno, proiektu europe horretan, nazioarteko beste erakunde batzukin, ba, adostu behar ditugu gauzak nolai, nola komunikatuko dian, modula gehiagokin, eta bat, eta bizan, Oye, antes de colocarla, ahora me voy a escuchar.